bagenuela lubaki batzun berri, izur bildarrak bilatutakoak. Eta hori ez dugu gure tanto bezala apuntatuko, hori beraiek aurkitu zituzten, eta gu harri jarraituz, aurkitu ditugu, eta neurtu dugu, eta gutxi gora bera, 120 bat metro lubaki azaleratuak dauzkagu. Terrenua oso zikina dago, eta hortxe larun bat goizetan, lanian sendo aritu da jendia, eta lortu dugu pixka bat hori garbitzea, eta uste dugu gehiago dagoela. Orain arte hori azaleratu da. Hau dena, ari gara biltzen bakarrikan. Ez dakigu oso ziur, zer dian eta bat, gero Jose Agustinek azalduko dizue ni baino hobeto. Eta pixka bat profesorreko hau bultzatu da azkartu duen kontua izan da, bila genbiltzala topatu genuela eskuko granada bat lertu gabe. Eta orduan, horrek presaka behartu gaitu, lehenengo arrisko bila zalako, ertzainetara jotia, eta esan behar dizuet, granada hori ez daukagula. Argazkietan eta zuei bidalitako informetan hor daukazue, eta horrekin konformatu beharko dugu. Atzo arratsaldean bertan, ertzaintzako artifizioak etorri, erakutsi genien eta esan zuten, ez zutela ikutuko, arriskutsua zala, eta bertan lertu hasi zuten. Eta, guk oso garbi daukagu, lehenengo gordeko duguna dela, seguridadia. Inor ez duela guk ez dugu gure burua arriskoan jarriko, eta inona ez dugu arriskoan jartzerik nahi. Beraz, zehaztasun gutxi xamarra emango ditugu, ez genduke nahi, bat-batian area jendia pilaka juten hastia, eta bat dagoen lekuan gehiago egon daitezke. 1926ko gerrako zehar, gaskilo batzu denetatik dauzkazu hemen, alde batetik pistolakoa, bestetik fusilekoa, normalena izaten zianak hauxe izaten zian, Mauser 1892, 95, 96, inguru hortako, eta gero pistola Ejertzito Espainoleko tipo izaten zen. Hoi alde batetik, goindikan ikerketaren prozesua gaude, goindikan ikertzeko dago, gero bestetik daukazu hemen karkasa bat, gutxi gora bera, goindikan ez dugu ikertu, baina hau izango da, hau da karkasa bat, eta gero, erakusten da dut Pablo, punta hoi, ez, bestia, hau da, ez, beste, hau da, hau izango zen, probablemente bere punta, hoi aurrean egoten zen, eta gero perkutoreen eta metraila puska batzu. Horrekin batera, hau da, zea soldadu baten Ejertzito Espainoleko zea hori, garai hartako bentzat, kutsara bat, bere puskarekin, eta hemen, data sartina, famatu berena. Hemen jende asko pentsatzen dugu, egon zidala, eta sardina bintzat jan zituzten. Horrekin batera, hau izango zen, soldado baten zera zintxan engantxia. Batalla edo soldadok egoten dira lekun, asaltzen dira astarnak. Hoi alde batetik. Hoidikan, esan dizut bezala ikertzeko daude, arrasto guztiak, baina honetzako interesantiena izan da eta sorpresa handiena izan da lubakiana. 120 metro hiru hilabetean lubakiana aurkitzea ez da bat ere erresa.